Non emakumezkoen Euskal Kopako lauko finalen zozketa egingo dugu, finalerdiak eta finala zozketatzea tokatzen da. Egun on, vamos a proceder al sorteo de la Copa Vasca Femenina, en la que sortearemos la Final Four para que se disputen las semifinales y la final. Bueno, esan bezala, final erdiak maiatzak 31an jolastuko dira, eta finala ekainak 2an, Durangoko Tabira zelaian. Como indicaba, se procederá a jugar las semifinales el 31 de mayo y la final el 2 de junio en el campo de Tabira de Durango. Los cuatro equipos clasificados, sailkatutako lau taldeak, hurrengoak dira: Deportibo Alavés B, Sociedad Deportiva Eibar C, Club Deportivo Hernani eta Real Sociedad C. ¿Vale? Como indicaba, los cuatro equipos que se han clasificado para las semifinales son el Deportivo Alavés B, la Sociedad Deportiva Eibar C, el Club Deportivo Hernani y la Real Sociedad de Fútbol C. Bueno, orduan, esan dugun bezala, zozketari egingo diogu, vamos a proceder al sorteo. Hemen daude lau taldeen bolak, están las cuatro bolas de los cuatro equipos y procedemos con el inicio. La obtención de bolas será primer partido las dos primeras bolas, siendo la primera bola el equipo local y la segunda el equipo visitante, y así con la segunda semifinal, que será la tercera bola el equipo local de la segunda semifinal y la cuarta bola el equipo visitante de la segunda final. Esan dugun bezala, lau bolak lau izenekin hemen ditugu, eta bolak ateratzeko ordenaren arabera, lehenengo semifinala, lehenengo bi taldeak izango dira, lehenengo ateratzen den taldea izango da etxeko talde bezala jolastuko duena, eta bigarrena kanpoko bezala, eta hirugarren bola izango da bigarren semifinaleko final aurreko etxeko taldea, eta laugarrena izango da bigarren final aurrekoaren kanpoko taldea. Bale? Beraz, hasi egingo gara eta ikusiko dugu partiduen ordena zein den. Lehenengo partiduaren etxeko taldea, arratsaldeko 5etan, el que se juega a las 5 de la tarde. Deportibo Alavés B. Deportibo Alavés B, lehenengo partidaren etxeko taldea eta lehenengo partidaren kanpoko taldea, el equipo visitante de la primera semifinal. Club Deportivo Hernani. Club Deportivo Hernani. Bigarren final aurrekoa, segunda semifinal. Sociedad Deportiva Eibar C. Sociedad Deportiva Eibar C, eta bigarren final aurrekoaren kanpoko taldea. Real Sociedad C. Real Sociedad C. Beraz, zozketaren ostean, después del sorteo, los enfrentamientos B, Club Deportivo Hernani, eta bigarren partidua, Sociedad Deportiva Eibar C, Real Sociedad C, zazpirak eta laurdenetan, segundo partido, Real y Sociedad Deportiva Eibar C, Real Sociedad C, a las 7:15. Vale, zozketa hau esan da, eta hoberenak irabaz dezala. Que gane el mejor. Eskerrik asko. Eskerrik asko.